Gaur bildu gara hemen duela bi urte hasi zelako gerra Ukrainan, eta dakigunez 30.000 pertsona soldadu hiltzen dira hilabetean Ukrainan. Orain ari dira egiten berriz soldadutzarako dei berri bat, ari dira 25 urtetik gorako gizonezkoak armadara eramaten, eta hori salatu nahi dugu, jendea gerrarako eramaten dutela eta hori kapitalismoari mesede egiten diola, eta gerra aberatsentzat eta botere faktikoentzat dela salatu nahi dugu hemen. Salatu nahi dugu aldi berean Gazan genozidio bat gertatzen ari dela, eta baita Polonian gaur egun Pablo González preso dagoela duela bi urte, eta bukatzeko 48 urte dela Sahara Marokoren menpe gelditu zenetik.